Hemen gaude berriro beste HZ eta UA ariketa bat ebaztera. Kontutan hartu korrika ligatu dala badinora, sartuko dala eroskiko biribilgunetik, traina zeharkatu eta azkenen atarako da Muntxarazetik. Antolatzaileek pentsatu egin dute gutxi gora bera, 5 bat kilometro egiteko ordu erdi baten eginda eukiko dutela. Bataz besteko abiadura zein izan beharko litzateke beraz. Edo abiadura konstantean joan ezkero denbora guztian, ze abiaduran joan beharko ziren. Hori izango da A ataleko galdera. Gero, B atalean, zehaztu egiten da korrikalarien abiadura 5 kilometro ordukoa dela, justu Muntxara zera Konparatu beharko duzue, eraman beharko zuten abiadurarekin, eta dagokion moldapenak egin beharko duzuez. Zeren eta ikusiko duzue azeleratu beharko dutela. Ikusiko duzue azelerazio positibo edo negatibo izango dan. Eta kaso hoietan azelerazio hori aplikatuz, 5 kilometro horiek egin da gero, ze abiadurarekin irtengo ziren abadinoko lurraldetik. Eta de atala, pixka eta parte egin beharko genuke. Kaso horretan, atxondoko lurretan sartzerakoan, konturatu egin dira, istripu bat eduki duela furgonetak, aurretik zihoan furgonetak, eta dena gelditu behar izango dutela. Eta orduan, azelerazioa hau izan da, zehaztu behar duzue, ze distantziara zegoen furgoneta. Bai? Betiko moduan, ariketa planteatzerakoan lehenengo dakigun datuak jarri beharko dugu, distantzia, ze denbora beharko duen, hasierako distantzia da hasierako denbora kontrakorik esan esaten ez bada zerotzat hartzeko dugu eta badakigu B atalean esaten digu hasierako abiadura hauxe dela eta D atalean esaten digu ze azelerazioarekin galgatzen duten edo frenatzen duten azkenean guztiz gelditzeko beraz amaierako abiadura zero izango da. Hori D atalean. Ordan zer da eskatzen digutena? A atalean, V abiadura, izango da bataz besteko abiadura, edo abiadura konstantetzat hartuta. Hau da, higidura zuzen uniforme moduan hartu ahal izango genuke. B atalean lasterazio eskatzen digu, C atalean abiadura, amaierako abiadura, baldin eta zirakoa 5 kilometro ordukoa baldin bada, D atalean distantzia eskatuko digu, baldin eta azelerazioa, hemen ez dut jarri, baina goian ikusi duguna baldin bada, eta hasierako abiadura aurreko ataleko abiadura baldin bada. Hau da, hemendik ebatzi dugun abiadura, hau da, Abadiñoko lurraldetik aterako ziren abiadura hau, izango da urrengo tartean, Muntxarazetik istripua izan den momentura arte, eramango duen abiadura den hasiera. Hau da, A, B eta C, horregatik dator ondo irudiak jartzea, aplikatuta egongo dira Murueta eta Muntxaraz arteko tartean, eta D aplikatuta dago Muntxarazetik irten eta gero istripua izan den momentura arte aplikatzeko. Bai? Beraz, hemengo tarte honetako amaierako abiadura izango da urrengo tarteko hasierako abiadura. Bale. Hemen argi dago, Murueta eta Muntxarazen artean ikusiko dugu abertzea azelerazioa den hau, hau positibo edo negatiboa den, baina hemen galgatzen frenatu beharko duenez, amaierako abiadura 0 izan artean, hau da guztiz geratu artean, azelerazioa negatiboa izango da. Da. Abiaduraren norantzaren kontrakoa izango litzateke. Kontrako norantza. Beraz, higidura motak eta formulak aplikatu behar dira. Lehenengo tartean, A atalean, higidura zuzen uniforme moduan kontutan hartu egiten badugu, dagokion formula hauxe izango da, abiadura, distantzia eta denbora relazionatzen duena, eta horrengo tartetan, izango da, higidura mota izango da, azelerazio batekin. Beraz,
higidura zuzen uniformeki azeleratu izango da. Eta dagokien formulak izango dira azelerazioarenak eta espazio edo distantzia azelerazioarekin erlazionatzen duena. Beti, gogoratu unitateak sistema berdinean jarri behar direla, beraz, datu batzuk, baldin badauz, kilometro ordutan adibidez, igual praktikoena izango da metro segundutara pasatu. Orduan, 5 kilometro baldin badira, 5.000 metro dira. Ordu erdi baldin bada, horiek izango dira, 30 minutu, beraz, 1.800 segundu. Abiadura maten badu kilometro ordutan, badakizu kilometroaren baliokidea dela 1.000 metro, orduaren baliokidea dela 3.600 segundu, eragiketa hau eginda, atarako dugu, hasierako abiadura metro segundutan. Konturatzen bazarete, bueno, gero ikusiko dugu zein izin beharko litzateke bat azbesteko abiadura. Pero bueno. Azkenengo pausua. Ordezkatu behar ditugu datuak, dakigunak, aukeratu ditugun formuletan, segun segidura mota dan, eta ekuazioak ebatzi. Bueno, lehenengo kasuan, kontsideratu itema dugu abiadura konstantea izan behar dela tarte osoan, edo bat azbesteko abiadura tara behar dela, da amaierako distantzia, kenazierakoa, zati amaierako denbora, kenazierakoa. 5 kilometro egiteko, 5.000 metro egiteko, 1.800 segundu tarratuko dutela, pentsatu dute antolatzaileek, beraz, eraman beharko zuten bat azbesteko abiadura, izan beharko litzateke 2,7 metro segundukoa. Konturatzen bazarete, abadino sartzean, korrikalariek eraman duten abiadura, hau, baino, txikiagoa da. Beraz, edo hau ikasten dira azeleratzen, edo abadinuko tartean ezin izango dute distantzia guzti hori egin ordu erdi baten. Eta horti dator, B atala. Ordezkatuko dugu ditugu dakigun datuak bi ekuazioetan, eta konturatzen gara hemen azelerazioarik ez dakigula, eta amaierako abiadura bez. Beraz, beste ekuazioare kontutan hartu beharko dugu. Badakigu egin beharko duten distantzia, badakigu hasierako abiadura zein den egin beharko duten denbora, eta hortik atara aldugu, hau da, bigarren ekuazio honetatik konturatzen zaretez ezaguna bakarra dagoela. Beraz, hobeto hemendik hasten bagara. Orduan, ebatzi egiten dugu, orlan balioak atara egiten dugu, batu gau hau pasatzen da beste kaldera kentzen, beraz gelditzen da 2005, eta hau biderkatzen dagoena, ez ezaguna bakarrik izteko, pasatu behar da beste kaldera zatitzen, eta hemen lortzen dugu beharrezkoa izango dan azelerazio. Azelerazioa jakin da, ja, ordezkatu aldugu bere balioa, goian genuen formulan, eta atarako zaigu, hau da atara duguna B atalean, eta arduan V bakarrik izteko, 1.800 segundu pasatuko da beste kaldera biderkatzen, eta hau kentzen dagoena pasatuko da beste kaldera batzen. Hemen dago batzen. Eta arduan, hemen lortuko dugu amaieran, hau da, badinotik irtetzean eramango duten abiadura. Tea taldean, ze distantzia egingo duten ikustez gelditu artean. Orduan, badakigu zein dan, hasierako espazioa, 0 txat hartzen dugu, hasierako abiadura, izango da aurreko tartearen amaierako abiadura, timbora ez dakigu zen bademora tardatuko duten, azelerazioa ematen digute, eta orduan ordezkatu egiten dugu. Gertatzen da hemen konturatu egiten gara bi ez ezagun ditugu, labai distantzia bai denbora, orduan beste formula ere aplikatu beharko dugu hemen. Tarte honetan, istripua izan arteko tartean, azelerazio badakigu, amaierako abiadura badakigu 0 izango dala, esaten dute gelditu egin behar izango direla korrikalariak. Azelerako abiadura badakigu, eta denbora faltatzen zaigu. Beraz, denbora hemendik isolatu aldugu, eta tara zenbatekoa dan. Bai?
Zatitzen dagoena beste kaldera pasatzen da biderkatzen, eta hemen biderkatzen dagoena beste kaldera pasatuko da zatitzen. Eta horrela lortuko dugu zein izango dan beharrezkoa dan dira. Hori jakin da, goiko formulan ordezkatuko dugu denboran baliokidea, atara berri duguna, ebatziko dugu, eta azkenean atarako dugu ze distantzia egingo duen. Bale, espero dut argigarri izatea.